Kaixo eta ongi etorriak magazinera bertze egun batez, gaur asteazkena dugu, martxoaren 15. eguna eta gaur betiko legez, bi elkarrizketa ekarri ditugu lehenik eta behin, Intzak Gurrutxagarekin egonen gara, bera Euskal Herrian euskaraz taldeko kidea da eta gaur bertan egon dira Gasteizen prentsaurreko bat egiten. Zergatik? Bueno, EAen hain zuzen ere hezkuntza lege aurre proiektua eztabaidatzen ari dira eta Euskal Herrian euskarazek bere irakurketa propioa plazaratu du eta horrez gain 10 eskakizun konkretu egin dituzte. Bera kontatuko digu zertan datzan guzti hau. Bigarren elkarrizketan berriz, bertze kontu batekin, horretarako Aritz Iriarterekin egonen gara. Solasean izan ere, bera Barainaingo herriguneko kolektibo horretako kidea da eta udalarekin beren tirabirak eta beren haserreak izaten ari dituzte, udalak haien lokala, herrigunearen lokala kendu dietelako beste bat promese egin zieten, baina oraingoz behintzat ez diete eman. Aritze kontatuko digu hobe zertan datzan kontu hau. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko dukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Kristo aurreko 54. urtea zen, Ides Marti. Julio Cesar erromatar errepublikako diktadorea hil zuen Brutok, Kasiok eta beste senatari batzuek labankadaz. 1483ko martxoaren 15ean Cristobal Colón eta Pinzon anaiak Palos de la Fronterara iritsi ziren Ameriketako lehen bidaiaren ondoren. 1917an Nikolas Bigarrena Errusiako tsarra abdikatzera behartu zuten, mendeetako Romanov agintea etenez. Eta 1929ko martxoaren 15ean Txekoslovakia alemaniar protektoratu bihurtu zen, naziek Praga okupatu ondoren. Gaurko lerroburu nagusiak. Navarroko transferentzien batzordeak aho batez berretsi du uztailaren 1 aintzinera trafikoko eskumena eskualdatzeko erabakia. Pentsiodunen plataformak 1.080 euroko gutxieneko pentsio bermatzeko eskatu dioten Nafarroko gobernuari. Eskola eskiko kanpainak aurten 4.000 parte hartzaile izango ditu. Nafarroko gobernuak gogorazitu beharrezkoa dela bikote egonkorren erregistro bakarrian izen ematea lege eta zerga ondorioak izan ditzan. Argitaratu da desgaitasuna duten pertsonentzako opor programetarako laguntzen deialdia. Nafarroak eta Pirinio Atlantikoek mugaz gaindiko proiektu bat bultzatu dute Larun mendiaren inguruan elkargune gisa bizi berritzeko. Nafarroko Ospitalu Unibertsitarioko kirurgia baskularreko zerbitzua aorta konpontzeko prozedura konplexu bat egiten lehena Espainian. Siemens Gamesak itsas energia eolikoaren zentro bat jarriko du abian Nafarroan eta Bizkaian. Paderborn erromesen aterpetxea zabali dago Santiago Compostela kredentzialarekin doazen ibiltariei ostatu emateko. Iruñeko udalak 256 plaza eskaintzen ditu emakumeentzako informatika eta teknologi berriei buruzko debaldezko ikastaroetan. Martxoaren 25 eta 26an Lurpe elkarteak 13. kobazuloen eguna ospatuko dute, berapenekin eta hainbat jarduerekin 8 kobazuloetan elkartea biltzen duena. Goazen ere agenda kulturalarekin. Gaur asteazkena Patxi Larrainzar eskolan atxaldeko 8etan Stardog and Turbocat filma eskainiko dute. Baita ere, Juan San Martinen eta Ritxi Lizartzaren Ainarak dokumentala eskainiko dute Kondestable jauregian atxaldeko 7:30. Burlatako liburutegian irakurketa kluba Sergi Pamiesen limoi bat imintzi hori egin gabe jaten baduzu liburuaren harira elkartuko dire atxaldeko 7:00. Eta Rosadiako liburutegi publikoan 6:30 euskarazko irakurle taldea ere elkartuko da. Miren Gorrotxategi Azkunaren 33 ezkil liburua komentatzeko. Hortzegunean datozen egunetan irrietan egar egiteko hausnartzeko eta hementxe bertan idazten eta taularatzen diren kalitatezko antzerki lanez gozatzeko aukera karrikirin.
Kasu honetan, atxaldeko 7:30 Oier Guillanen VHS lana taularatuko dute. Eta Martxelo Otamendi berria egunkariaren zuzendariaren eskutik, Euskaldunon egunkaria sorrera itxiera eta berria berpiztea hitzaldi eta ondoren afaria, atxaldeko 7:30 biltokin. Baita ere, Amonaren istorioak ipuin kontalaria Uharteko liburutegian, atxaldeko 8:30 eta Brecht hori bertso lehiaketaren bigarren kanporaketa atxaldeko 7:00 Monton tabernan. Ekain Alegrek, Peio Ardaizek, Janire Arrizabalagak, Bitxori Elizaldek, Aritz Jamerrek eta Eki Mateorenak parte hartuko dute. Eta hortziralean, astokeriak eta astokizunak hitzaldia Mendillorriko Zibiboxean atxaldeko 7:00 Peio Belaskoainen eskutik. Eta errotze eta deserrotze literarioak zikloan Lurraz beste liburuaren aurkezpen solasaldia. Labagunean atxaldeko 7:00 Iratxe Erretolaza, Danele Sarri Ugarte eta liburuaren idazlea Garazi Arrula izango dira partaideak. Eta igandean, udaberriarekin jolasean aurrentzako eskulan tailerra ospatuko da, martxoaren 19 beraz, 8:00 biltokin. Udaberriko loreekin eskulanetan arituko dira aurrak prezioa €3 eta hartze kontzertua Utsun txalaparta eta Jei Irukotearen eskutik atxaldeko 7:00 Berriozarko entzunaretoan. Jazz errepertorioa du modu berrituan interpretatuta eta mitologia oroitzapenekin. Gaurko egunkarien azalak, Diario de Notiziasen, Nafarroak trafikoko 10 zerbitzu kudeatuko ditu 4 urteko prozesu batean. Transferentzien batzarreko Nafarroko aldeak bakarreko eskualdaketa bermatzen du. 149 agente kontratatu beharko dira. Argazkean hainbat politikari eta enpresari nafar eta izenburuan, Nafarroak kalamuaren laborantza eta azterketa bultzatzen ditu. Diario de Notiziasen hiria foroak sektoreak amaiera mediko edo komertzialerako duen potentziala aztertzen dute. Foru gobernuak proiektu bat hasi du NUP, Navarra Biomed, CSIC IDAB, Intia eta Nasartiaren eskutik. Berri gehiagotan, aortako kirurgia aitzindaria unibertsitateko ostatuan, PSOEk bere promesak ez ditu bete eta EH Bilduk eta ERZek mozalegearen erreforma gelditu dute, eta Atarrabian gizon baten ustezko hiltzailea Barajaseko poliziaren esku utzi da. Diario de Navarraren kasuan, elikagaien prezioa gora egiten jarraitzen du urtebeteko igoeren ondoren. Eguneroko euriborra ahuldu egiten da, finantza krisi baten beldurrak erakinda. Argazki batean, Tere Molina bere 2 semeekin eta izenburuan, talentu handiko txikiak, 673 ikasle gaitasun handiekin identifikatuta daude Nafarroan. Eta berri gehiagotan, Atarrabiako hiltzailea entregatu ondoren atxilotu dute. Estatuak, baitere, ez dio 2028 arte Nafarroari isunen kobrantza eskualdatuko, eta Nafarrek 20.000 euroko errentarekin PFez gehien ordaintzen dutenak dira. Gara egunkarian, mozal legearen erreforma mugatuaren aurrean planto egin dute EH Bilduk eta ERZek. Pedro Sánchezen gobernuaren ohiko babesek bertan bera utzi zuten atzo mozal legearen erreforma deskafeinatua, proposamena investiduran agindutako indargebetzetik oso urrun geratzen dela iritzita. Argazkian berriz, Silicon Valley Bank, eta izenburuan tasen igoerak ekonomiaren josturak karraskatzen ditu. Berri gehiagotan, elikagaiek inflazioa igoarazi dute, azken urtean 16% garestituz. Eta berri egunkarian bere horretan eutsiko diote mozal legeari aldatzeko akordio faltagatik. EH Bilduk eta ERZek ezezko botoa eman diote erreformari Espainiako Kongresuko segurtasun batzordean. EH Bilduren ustez atal kaltegarrienei eutsi die proposamenak. EAJak alde bozkatu du. Argazkien berriz, UEMarekin bat egin duten udalerrietako batean egin den aurkezpena eta izenburuan 100 herri UEMan. Udalerri Euskaldunen mankomunitatearekin bat egin dute Arrankurdiagak, Arruazuk, Donestebek eta Etxebarriak. Erakundeak 101 kide ditu orain. Berri gehiagotan, KPIa 1,8 igo da Hego Euskal Herrian elikagai garestiengatik, Europako Batasunak Estatu Batuekin eta Kanadarekin bat egin nahi du Txinaren monopolioa amaitzeko,
Baita ere, egungo euskararen hiztegia aurkeztu du EHUren Euskara Institutuak eta Estatu Batuakek Errusiari egotzi diote beren drone bat suntsitzea nazioarteko aire eremuan itsaso beltzaren gainean. Eta Euskal Herria Irratiak hitzeko berri nagusian, 4 urteko epean hartuko du trafikoa bere gain foruzaingoak. Nafarroako transferentzien batzordeak aho batez berretsi du uztailaren 1 aurrera trafikoko eskumena eskualdatzeko aurre akordioa. 10 zerbitzu bereganatuko ditu foruzaingoak. Eta alboko berrian, Mikel Arregiren hitzak, polarizazio induzitu batek eragindu euskararen aurkako jarreren igoera. Eta azkenik, baita ere, Lazaro Elizalde Osasun Plataformako kidearen hitzak, nahiko epelak dira proposatu dituzten neurriak. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur behe-hodeiekin hasiko dugu eguna ipar isurialdean, bereziki ipar-ekialdean, dena den jaso egingo du goizean eta orokorrean giro eguzkitsua izango dugu. Zerua garbi ez da egongo, noizean behin goi-hodeiak agertuko direlarik. Haizea aldakor eta ahul ibiliko da, hego ukituarekin eta arratsaldean brisa sartuko du kostaldean. Temperatura igo eginen da eta balio altuenak 18 eta 20 gradu artekoak izanen dira. Eta hortzegunean giro eguzkitsuarekin jarraituko dugu, naiz eta arratsaldetik aurrera erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak ugaritu mendebaldean. Hegoaldeko haizea zakartu egingo da eta temperaturaren igoera eragingo du. Igoera handiagoa izango da Kantauri isurialdean, non maksimoak 25 gradu ingurukoak eta altuagoak izango diren. Goizaldeko temperatura ere igo egingo da. Aurreko batean duela astetxo bat inguru, hemen egon zen platoan gurekin Zugoi Etxarri, Euskal Herrian euskarazeko kideak, eta berak kontatu zigun nola, talde honetan, kontu hainbatekin dauden momentu honetan, alde batetik jardunaldi batzuk prestatzen ari dira, ez dakit zehazki data orain zein zen apirila bukaera, edo hortik nonbaiten gazteak eta bertzelakoak euskararen inguruan biltzeko jardunaldi batzuk egingo dituzte, eta bertze kontuen artean, baita ere aurreratu zigun momentu horretan, Euskal Herrian euskarazeko kideak ari direla beren irakurketa propio egiten zer eta Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legearen aurre proiektuaren inguruan horrekin. Polemika sortu da edo eztabaida soziala behar duen bezala eta Euskal Herrian euskarazek gaur atxaldean hain zuzen ere horren inguruko prentsaurrekoa egiten ari du beren irakurketa plazaratzen eta horrekin batera egiten dituzten 10 eskaera. Horrekin edo horretaz gehiago jakiteko, Intzagurrutxagarekin egonen gara Euskal Herrian euskarazeko, kidea denarekin eta hementxen Gasteizetik solasean ari zaiguna, beraz, Arratsaldeon, Intza, eskerrik asko gurean egoteagatik. Arratsaldeon, eskerrik asko zuei. Intza, aipatzen nuen hemen Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza lege aurre proiektuaren inguruan eztabaidatzen ari zaretela, horren inguruko irakurketa egiten ari duzuela, baina lehenik eta behin kokatu iguzu pixkat, favorez, zer da nolabait ere jokoan dagoena lege aurre proiektu honekin? Lege aurre proiektu honekin testu inguru egokian kokatu nahiko genuke, izan ere lege honek Euskal Herriko soilik 3 probintziatan eragingo luke edo eragiten du, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta guk alde horretatik argi dugu hezkuntza lege batek ikuspegi nazional bat izan behar duela eta 7 lurraldeak hartuko dituen ikuspegi nazional bat izan behar duela. Jokoan dagoena da, etorkizuneko hezkuntza eredua eta guretzat estrategikoa da Euskal Herria berreuskalduntzeko prozesu honetan, hezkuntza lege honek berebiziko garrantzia dauka. Zein izango ziren oraingoz behintzat aurre proiektu honetan, ez dakit, bere puntu nagusiak edo zer aldaketa ekarriko zituen gehien bat? Alde batetik aurrera pauso batzuk ikusten ditugula, ziklo bakoitzaren amaieran lortu beharreko euskara maila zehaztu egiten du. Ikastetxeko hizkuntza proiektuan azpimarra jartzen du baita ere euskeran. Eta euskerak hezkuntza zentroetako hizkuntza behikular bezala ere
aldarrikatzen du edo horrela onartzen du. Baina beste alde batetik beste gabezia batzuk ere ikusten dizkiogu, ez du zehazten nola lortuko diren euskara maila horretara iristea ikasleak, zein baliabiderekin, zein neurrerekin eta ebaluzio irizpideak ere ez dira zehazten, lausoegi ikusten ditugu, gure ustez lausoegiak dira. Gero gazteleraren eta ingeleraren artean ere euskara lausoegi azaltzen da, bizi dugun diglosia egoera eta euskara hizkuntza gutxitua dela ez du behar bezala kontutan hartzen. Kultur transmisioa ziurtatzeko ere ez du proposamen zehatzik egiten eta badira horrelako puntu batzuk ikusten duguna ez duela aldaketa estrukturalik ekarriko hezkuntza lege honetan eta puntu horiek beharrezkoak direla hezkuntza sistema honek edo hezkuntza lege honek ikasleak euskaldunduko baditu. Hezkuntza lege honek ziklo guztiei eragiten die, bigarren hezkuntzako zikloari? Bai, lehen haur hezkuntza eta lehen hezkuntza eta derrigorrezko bigarren hezkuntza ere bai. Zuek egin duzuen irakurketa beraz, erraten zenuten badituela, nolabait ere aurrera pauso batzuk, baino gero ere bertze karentzia batzuk, eta honekin batera 10 puntu, 10 eskaera proposatzen dituzue. Konta iguzu bintza? Bai, pixka bat laburbilduz guk eskatzen duguna da hizkuntza ereduen sistema gainditzea eta murgiltze eredua ikastetxe guztietara zabaltzea. Eta eredu hori testuinguru soziolinguistiko bakoitzera egokitzea. Alegia gutxiena duenari gehiena ematea. Gero, beste aldetik, ezarretako euskara maila lortzea bermatzeko neurri eta baliabide zehatzak jartzea, zehaztea horiek eta ebaluzio irizpideak ere ahalik eta zehatzen jartzea. Baita ere, euskal kurrikuluma garatzea, Euskal Herri osoko ikuspegia barne hartuko duena, eta irakasle guztiak eta ikastetxearen bueltan dabiltzan langile guztiek euskara jakitea eta euskaraz hitz egiteko gaitasun hori izatea ziurtatzea eta horretarako beharrezko baliabideak eskaintzea. Piskat hori da laburbilduta guk egiten ditugun eskakizunak egiten dizkigun eskakizunak lege honi. Aipatzen zenuen, pixkat Euskal Herriko ikuspegi batasun bat txertatzea ere kurrikulumean, nola egiten alda hori? Zazpi lurraldetako euskara eta euskal kultura oinarri izango dituen hezkuntza eredu bat izatea, non Euskal Herriko 7 lurraldeek lurralde guztietan presentzia berdina izango dutena eta horrela lortuko litzateke ikasleek barneratzea Euskal Herri osoko ikuspegi nazional bat. Karo, gaur egun pentsatzen dut, ez dut orain gogoan, baina ikasten deli geografia, historia eta alakoak, EAen pentsatzen dut ikasiko dela, handi batean, EAeko historia eta geografia adibidez, ez? Ez da ikasten mapa demagun Euskal Herrikoa, ez da agertzen. Hori da, ikuspegi nazional hori ez dago barneratuta, eta egia da Euskal Autonomia Erkidegotik askotan oso urrun ikusten direla bai Nafarroa eta bai Ipar Euskal Herria. Beraz, helburua izango litzateke elkarren berri eta elkarren ikuspegi nazional hori transmititzea ikasleei, beraiek ere euskaltzaletasun hori garatzeko eta euskararekiko atxikimendu hori edukitzeko. Intza, norbaitek errango zizun, haizu, baino zu hor politika sartzen ari duzu ikasketetan? Politika azkenean dena da, gaur egun dagoen hezkuntza legea ere politika batzuen ondorio da. Beraz, orain aldaketa batzuk eskatzen direnean, argudio horri heltzea, orain arte egin den bezala eta dena da beste politika batzuk aplikatzea, besterik ez. Eta euskara sustatzeko aipatu duzu gauzaren bat, ez dakit horretaz gehiago kontatzen aldiguzu, nola egiten alda, emateko presentzia gehiago murgiltze eredu horretan laguntzeko nolabait ere euskara denek ikas dezaten gehiago. Izango litzateke programa bat berariaz euskara ardatz izango duena sortzea,
esandako guztiarekin, bai hizkuntza, bai euskal kultura, eta hori sustatuko duen programa bat sortzea, eta bai, horrela lortuko litzateke hori, euskara erdigunean jartzea eta euskara sustatzea. Intza batzutan hemen galtzen gara, bakizu Nafarroko errealitatea pixket ezberdina da. EAen momentu honetan nola da kontu hau da? A eredua existitzen da, pixkat hor ez dakit kokatzen aldi guzun. Bai, hori da, A eredua dago, B eta D. G eredurik ez dago, baina bai, hiru horietxek dira. Eta guk pixka bat hori eskatzen duguna da, eredu horiek alde batera uztea eta murgiltze eredu bat, murgiltze eredu egoki bat aplikatzea. Pentsatzen dut honek gainera euskarari egiten aldion ekarpenetik arago ere bai, gizarte kohesioan ere laguntzen alduela, ez? Handizetan entzuten dugu nola, hizkuntzaren bitartez ere ematen den segregazio bat, batez ere ez, kanpotik etorritako pertsona horiek, murgiltzen dira normalki A ereduan, eta haizu, gero ikusten da nola eredu bakoitzak olioa eta ura bezala, ez, bereizten dituen pertsona horiek, eta ez diren elkarren artean hasten, ez? Eta, niko entzuna dut handitzetan, seguraski ere, denek partekatzea, ez, hezkuntza eredu bat eta hizkuntza eredu bat, lagunduko lukeela hor ere, denak nahasten eta nolabait beraz, integrazio horretan, ez dakiz pentsatzen duzun? Zalantzari gabe, euskara azkenean komunitate zentzu hori edo identitate hori sustatzen laguntzen du. Beraz, bai da kohesiorako tresna bat, eta kontutan izan da Euskal Herrian dauden hizkuntza guztiak, euskara izatea hizkuntza behikular hezkuntza sisteman, zalantzari gabe, komunitatearen identitatea sustatzeko tresna garrantzitsua dela. Hortzen Euskal Herrian euskarazek egindako irakurketa hori, erraten zuten moduan, hezkuntza lege aurre proiektu honek badituen, argi itzalak, ez da, zentzu batzuetan, aipatzen zigun nintzak, aurrera pausoak ematen direla, eta bertze batzuetan, karentziak ikusten dituztela. Eta horren aurrean, Euskal Herrian euskarazek egiten dituen 10 eskaera, horien artean aipatzen genuen, euskararen eredu hori, murgiltze eredu horri, nolabait ere erdigunea jartzea, eta, bertzelako kontuak ere pixkat Euskal Herriko ikuspuntu nazional hori ere txertatzea, erraten zuen moduan nintzak, gaur egun ere badagoelako, ez, ikuspuntu batzutan iduri du, gaur egun dagoena ez dela politikoa, baina nola, ez, dena, ez, etortzen da testu inguru eta politika batetik. Intza, agitzeko galdetu nahi nizun, ez dakit honekin gaurko egin duzuen prentxaurreko honetaz aratago ere zerbait eginen duzuen, akaso bilduko zareten legebiltzarkideekin, edo, ez dakit gero egin duzuen lan honekin, zer egiten alden. Momentuz, agerraldi hau eta gure irakurketa plazaratzea da asmoa, aurrera begira ziurrenik udaberri aldera eztabaida legebiltzarrera joaten den momentu horretan berriro ere presentzia hartuko du, agendan kokatuko da, eta beraz aurrera begira zehaztuko ditugu zein izango diren hurrengo pausoak, baina hori da, gure aldetikan baita ere deialdia egin nahiko genuke 23an Gazte Euskaltzainen sareak eta Unibertsitateko Euskara taldeek egindako mobilizazioetara, hezkuntzak euskaraz izan behar du lelopean egiten ari direna, eta hori da, datozen urratsak zehazten joango gara, eta izango duzu horren berri ere. Mobilizazio hau non da, Intza? Donostian, Bilbon, Gasteizen eta Iruñean. Lau hiriburutan izango da. Martxoaren 23an beraz, mobilizazioak euskararen alde, hezkuntza testu inguru honetan, hezkuntzaren legearen eztabaida testu inguru honetan, gaurkoan hemen utziko dugu, erran bezala, ari egon barko gara Euskal Herrian euskarazek ematen dituen ondorengo pausoen inguruan, eta lege honek, oraingoz aurre proiektua den lege honek, hartzen duen forma zehatzaren inguruan. Eztabaida soziala honen inguruan, eta, interesgarria behintzat ikustea, hor dauden ikuspuntu ezberdinak, gaurkoan ezautu dugu Euskal Herrian euskarazekoa hain zuzen bertako kide den, Intzak Gurrutxagaren eskutik, beraz, eskertzea bakarrik geratzen zaigu, hartutako denbora honengatik, beraz, Intza, hurrengo arte eta mil esker. Eskerrik asko zuei.
goazen baitere Iruña herriko zenbait albisterekin, zehazki Burlata eta Iruñako udaletako albisterekin. Burlatan 2023-24 ikasturteko Burlatako 0-3 urte bitarteko aurrentzako plazen eskaintza udalak eta Nafarroko gobernuak batera egin dute. Arreta hori udal aurre eskolan eta aurre eskola gisa egokituko diren ikasgaietan egingo da, ikastetxeko gainerako geletatik aparte Hilarion Eslaba ikastetxean. Iruñak 2026-erako definitu du kultur aniztasunaren eta herritartasun inklusiboaren lehen plana, kulturartekotasunaren eta bizikidetzaren aldeko apustua. Testuak 4 ardatz estrategiko ditu eta 150 ekintza baino gehiago biltzen ditu. Gaur aurkeztu da batzordean eta tokiko gobernu batzarrak onartuko du. Baita ere herritarrek apirilaren amaieran berreskuratuko dute Arantzadi parkeko 150.000 metro karratuez gozatzeko aukera. Orain Arantzadi kirol gunearen ondoko zoladura lanak amaitzen eta lore zaintza lanak egiten ari dira. Eta azkenik San Jorge, Orbina lehenengoa eta bigarren zabalgunea auzoetan aurten berrikusitako saneamendu estalkiak handituko dituen arratoizko hiltzeko udal kanpaina abian da. Udalaren kanpaina arratoiak eta saguak ikusteko herritarren abisuekin osatzen da eta 48 ordu baino gutxiagoan erantzuten zaie. Kolektiboak badakizue, beti egoten dire, hortzen leian beren espazioak ere aurkitzeko, bilatzeko, eta, hor izaten duzte beren tirabirak udalekin eta bertarako instituzioekin, eta barainainen ere bai, herrigunearen lokalarekin, zerbait gertatzen ari da. Ez dakigu zehazki zer, baina hain zuzen ere, hori jakiteko, gertatzen ari dena ezagutzeko, herriguneko kide den Aritz Iriartekin egonen gara gaurkoan, pixket ezagutzen ikusten zer gertatu den eta zertan dagoen orain, herriguneko lokalaren kontuaren egoera. Beraz, Aritz, arratsaldeon eta mila esker gurean egoteagatik. Arratsaldeon, zoi. Aritz, erraten genuen herrigunearen lokala, hor dagoela ez baian, nolabait ere leian, baina lehenik galdetuko dizut herrigunea beraren inguruan ea kontatzen aldi guzun bizka gehiago, zer da herrigunea? Herrigunea da urteetan kolektiboen beharrak asetzeko sortutako gune bat, zeinetan elkartu ginen talde feminista, jai batzordea, plataforma soziala dela, mota askotako ekimenak aurrera ematen zituen kolektiboa, eta Plaza Berri ere, dela kasu honetan ni bertako partaide naizena eta Baringo agerkari digitala da. Eta herrigunea, erran nahi dut, berez zer da, plataforma moduko bat, edo da gehiago elkartzen zaretela, pixka lokal bat topatzeko, erran nahi dut, kasu honetan bai da, lokalaren inguruan sortu den, ezagin nola erran, espazio bat, ez? Azkenean, Baringo herri mugimenduak, urteetan izan duen indar asko, eta izan zen elkargune moduko bat, garai batean mugitzen ginen kolektiboen artean, sortzeko elkar laguntzarako, elkar ezagutzeko lokaltxo bat, zeinetan bakoitzak aurrera eraman haien jarduna, gero tailerrak antolatzeko, Plaza Berri gure kasuan bulegoa bertan muntatu genuen eta herritarrei arreta egiten genuen, ez duen kasuan bezala elkarrezketatxoak antolatu eta bar, eta modu berdinean beste kolektiboei garaian sortzen ziren beste iniziatibei harrera egin eta demagun inauteriak zetoze denean mogotxorroendako espazio bat izan, edo gobernuz kanpoko erakunde ezberdinak bertan hartu, haien tailerrak eta hitzaldiak emateko. Eta hala nola, izan da herriari bizia emateko espazio txiki bat. Elkarren artean ere egiten zen egin dituzue gauzak?
Bai, azkenean, jai batzordearen kasuan, asteroko bilerak eta inauteriak zetozenean, oso interesgarria zen herri bezala elkarrekin aritzea, zeren eta hor sortzen diren dinamika horiek oso elkar elikatzen ginen asko. Bertan, kolektibo feminista jai batzordeekin batera, adibidez, ja bakarrik toki berdinean elkartzen oso interesgarria zen. Bertan sortzen diren dinamika horiek bestela bakoitza bere lokalean, bere erara funtzionatzen, ez zuen hainbesterako sinergiarik sortzen, eta guk bere garaian ja, orain dela 10 urte mugitzen hasi ginenean, gaztetxearekin batera, udaletxean zegoelarik, orduan ja ikusten genuen lokal anitzago eta interkulturalago edo intergenerazionalago bat sortzeko behar hori. Osea, gaztetxe ere bada, Barañeinen. Bai, baina ez da, aldi berean pixkat lortu genituen lokalak eta pixkat elkarlan handia esan dezakegu izan zela beti. Baina aldi berean ere hildo ezberdinak erratezen bezala ez, hau pixkat nola erran anitzagoa eta baina interkulturalagoa. lagatzeekin edo udalaren orain daukagun problematika hau eta beste asko elkar sufritu ditugu nolabait, udaletxeak egindako zesio hori, problematikak sortu izan dizkigu, orain izan ditugun fakture, istiluak izan ditugu, elektrizitatearen kasuarekin, pixkat parekoak izan ditugu adibidez. Antzeko arazoak. Konta ikuzu, lokal hau bazenuten, non zegoen? Bai, nolabait, Barañein ezagutzen ez dutenentzako, o gutxi ezagutzen dutenentzako, osasun etxe zaharraren plazan dago, merkataritza etorbidean, eta han bertan, kokatzen da, eta izan da, plaza hortan antolatzen ginen. Eta, hemen nolabait ere irekitzen dugu meloia, hemen gertatu dena da, momentu batean udalak erranduela lokal hori behar zuela eguneko zentro bat egiteko, ezta? Horixe, batean, orain dela 2 urte, udaletxeak ura komunikatu zigun, inolako, pixkat harridura izan zen gure partetik, ze batean bota zigun planteamendua joatea bakarrik zen, eta ez zuenean inolako guk ez genuen ikusten lokal horrek, ze guk ere konpartitzen genuen, Barañein herri nahiko zaharkitua izanik, erresidentzia bat eta eguneko zentro bat beharko zela, ikusten genuen, ez dakit, zirudiela aitzaki moduan gu kaleratzeko. Nola baitere, udalak akaso ez duelako maiteena herri mugimenduak horregotean, nabarrasuma dago kasu honetan udalen. Bai. Egia esan nahiko orain arte, nahiko harreman, dezentea izan dugu, baina bai, antzematen dugu eta azkenengo plenoan izandako iskanbilare kasu, irudi ez duela, UPNren maiteenak edo azkenean eskuetatik edo herritarren azpitikan sortzen diren dinamika horiek ez dituztela ulertzen, ez dutela gaitasunik kaleko borroka horiek edo nolabait, feminismotik edo jaiak antolatzeko, auzolanaren kultura hori ez dutela ezagutu nahi eta ez dutela sustatu nahi, eta guk eskatzen dugun genuen gauza bakarra da hori, gure dinamika, gure gauzak antolatzeko lokaltxo bat, besterik ez. Duela 2 urte orduan, erraten dizuete, aizu, utzi behar duzue lokal hau, zerenik behar dugu hor eguneko zentro bat, eta hor, azten zarete negoziaketetan, berarekin, ezta? Bai, ze hasieran ez zuen inolako alternatibarik ematen, kanpoan nahi gintuzten, baina ez zuten haien partetik edo beste
beste lokal bat erakusteko baldintzak jartzen. Orduan, bueno, guk antolatua izan ginen, jende ezberdinekin, zarata pixkatekin, eta azkenean lortu genuen nolabaiteko beste lokalak ikustea, eta azkenean geratu ginen, nolabait, naiz eta baldintzak ez bete, eskaini ziguten nolabaiteko bajera bat, eta naiz eta herriko beste puntan izan, eta ez nolabaiteko Baringo muinetik asko urrundu, horrekin geratu ginen, eta hori da azkenengo hilabeteotan, irailean, behin lokala hustuta, hartu genuen erabakia, korrika eta presaka, irten ginen, nolabaiteko alternatibarik gabe, baina bai genuela promesa, martxorako egongo zela presia lokala, eta zein izan da gure sorpresa ez dugula obrak ez direla inondik inora mugitzen hasi, beste lokalan ere herrigunea zenan geldirik zeudela, eta han hasi dira gure kezkak eta gure pixka haserrea, gure partetik dena jarri genuen, eta udalean partetik sentitu dugu ez gaituztela modu onenean tratatu, eta are okerrago oso jarrera bortitza azaldu zutela lehen esan duan bezala, azkenengo plenoan guri zuzenean seinalatuta, exigentziekin, faktura asmatu horietako horiekin, eta orain arte nolabaiteko akordio hori errespetatzen ari ginela zirudien, baina ikusi dugu UPN-ren jarrera izan dela dena nolabaiteko negoziaketa hori pikutara bidaltzea eta gure gain jartzea gainera ardura guztia. Nolabait ere beraz, zuek ateratzen zarete lokal horretatik, joaten zarete bertso lokal batera, nolabait ere promesa egiten dizuete, bertso lokal bat izango duzuela, ez? Eta hasiko direla obrekin. Eta kontua da, eguneko zentroan apenas ez dutela deus egin, eta bertzea ez dutela ukitu ere. Hori da, horixe. Eta gu bitartean kulturetxeko gela batzutan, material guztia, azkenean gure egunerokotasunean, bai jai batzordeak, bai plaza berrek, material asko dugu, informatikoa, bilerak egiteko, behar dugu gure espazioak, eta gure espazioak izatea behar bezala. Eta azkenean, oraingo egoera hau izan da oso zaila guretzat, eta gainera hori aurpegiratu digu udaletxeak. Gainera eskaini zigula kulturetxea eta gu jarritako baldintza berriak, lokalaren kalefakzioa edo minimo, edozein gure jardunarentzako minimo horiek gehiegizkoak zirela, eta gure erruz... Kalefakzioa gehiegizkoa zela. Bai, kalefakzioa edo bigarren ate bat, azkenean lokala bajera, udaletxeko bajera bat zen, eta 30.000 euroko haien obrekin guk eskatutako minimo horiekin bihurtu zen 74.000 okerrez banaiz obra, eta hori aurpegiratu digu udaletxeak, eta hori da ere gure haserrea, eta horregatik ere bildu izan gara udaletxeko taldeekin nolabaiteko egoera hau gurentzako ulergaitza dena UPN-ren lortzeko benetan ongi egitea gauzak eta gurekin kontatzea. Hala ere gainera uste dut, saiatu zaretela haiekin jartzen kontaktuan, dei egiten, bertzelako moduetatik, baina ez dagoela erantzun gehiegirik, ez da ere ez? Bai, hau da pixkat tristeena nolabait, instantzia bidez, sartu izan ditugu 11 alditan, saiakerak izan ditugu, konkretuki 4-5 alditan, eta aldiz udaletxeko azken pleno honetan kontrakoa aurpegiratu ziguten, ez? Haiek ezin izan zutela gurekin
kontaktuan jarri, jakinda konstantzia dagoela bertan, ez? Udaletxean bertan kontsultatu daitekeela noizen genuen, ze pertsona joan ginen instantzia horiek sartzera, gure telefonoak dituzten, eta are gehiago. Bardindik denak ezagutzen gara, tabernan elkarri ikusi gara, eta batean, hainbeste hilabeteren bueltan, guri aurpegiratzea hori, ja iruditzen zaigu nahiko itxusia dela, ez? Gezurretan ibili behar izatea, udal gobernutik, kolektiboen aurka, iruditzen zaigu, edo pentsatzen dugu dela, ezin dela, ez? Ezin direla jarrera hauek onartu, ez dakigu, oker gestionatu dituzten gauzak, edo zuzenean gezurretan ari dela, pentsatu nahi gu lehenengoa dela, argi eta garbi. Zer uste duzu gertatuko dela, datozen hilabeteetan? Konfiantza izan nahi dugu, eta gure planteamendua da, gure partea bete genuen, eta uste dugu, Barainaingo herriarentzako eta kolektiboei zor dieten errespetu hori mantenduko dutela. Egia da, hauteskundeak datozela, aldaketa garaiak eta bar, baina pentsatu nahi dugu, azken finean moldatuko direla gauzak eta hirigintza eta arkitektoak lanean jarriko direla, bukatuko direla itxaronaldiak edo komunikazio eza hau eta nolabaiteko azalpenak emango dizkigutela, zergatik izan diren gauzak izan diren bezala, eta hori, konfiantza dugu, ez dugu plazorik markatu nahi, hori ere aurpegiratu izan digute, gu presa eta nolabaiteko gure exigentziak ari zirela prozesua zailtzen, baina, gu naiz eta konplexua izan eta gure jarduna nolabaiteko bertan bera, utzi behar izan hein handi batean, espero dugu, poliki-poliki, udalak hitza betetzea eta, ez dakit, beste alderdien laguntzarekin, nolabaiteko parte hartzearekin, lortuko dela poliki-poliki gure egoera eta konpontzen. Edozein kasutan, momentu honetan, zaudetela hor pixkat, limbo batean. Kolokan, bai. Kolokan espazio egoki egirik gabe, eta hortzen esperoan, jakin gabe zehazki zer gertatuko den, eta hori gero arraitzekoa da, behintzat nire batzutan egiten zait arraitzekoa, nola ez den, ez dakit udaletatik ere balioan jartzen herritarrak egiten duten lan hori ez dakit batzutan hartzen ditugulako etxai bezala, pentsatzen dut, eta azken finean dire herritarrak borondatez herria hobetzen saiatzen, eta nik uste dut, gauziak ere baloratu behar direla. Pixka bat da, tamalez Barainainen esperientzia handia dugu UPNek etengabe edozein herri dinamikaren aurka egindako gauzenak, ja bere garaian gaztetxeen desalojoarekin, edo pandemia garaian sortu zen Barainain zainduz dinamikaren aurkako jarrera. Pena da, baina azkenean herritarrok antolatuta nolabaiteko herri biziago bat, anitzago bat, elkartasunean oinarritutako harreman horiek sortu nahi ditugu eta politikatik ez gara erosoak, ulertu dezakegu, UPNren kasuan behintzat, eta pena bat da. Zuk diozun bezala, borondatez egiten dugu dena, ez dugu inolako irabazi girinarik, eta beste gabe, guk nahi dugun guztia da gure lana aitortzea, eta beste kolektibo batzuei eskaintzen zaizkien baliabide horiek guri ere eskaintzea, berdintasunean eta hori. Ikusiko dugu, zer gertatzen den, aurreko batean ere oroitu dezagun, burlatarengatik kolektiboko kideak etorri ziren, eta antzeko egoera bat ere salatzen zuten burlataren kasurako, ikusten dugu, akaso badagola ere errepikatzen den zerbait ere, herri mugimenduak eta udalen arteko tirabira horiek. Gaurkoan hemen kontatzen guzti hau, Barainaingo herrigunearen
eta lokalaren inguruko zailtasun horiek, ez? Nolabait ere lokal batetik atera dituzte eta orain ez daude inon eta obrak ez dire egiten. Bueno, hortzen, hemen, Aritz Iriartek kontatu diguna, kasu honetan, herriguneko kide eta Plaza Berri aldizkariko kide. Aritz, eskerrik asko, gure egoteagatik. Zuei, aukera hau emategatik. Bueno, bukatu baino lehen, legebiltzarkideekin izan ditugun zenbait elkarrizketa utziko dizkizugu parlamentuan ibili baikara, zenbait galdera haiei eginez, eta bertzerik gabe, gure partetik gaurkoz dena, asteazken honetan, eta bihar hortzegunean, hemen izanen gaituzue. Bueno, lehenik eta behin esatea, guk hasieran legearen erreformaren alde bozkatu genuen, legea bera babestu genuen, eta egia da, eta aitortu behar da, nahi ez genituen ondorioak izan dituela. Horiek zuzentzeko lan horretan, guk etengabe egin diegu deia, Podemos eta Alderdi Sozialistari, gobernua osatzen duten alderdiei, bat egin zezaten, ados jar zitezen eta teknikoki ongi begira zezaten ia nola konpontzitezkeen ondorio horiek zuzentze aldera. Ez dira ados jarri eta esan bezala, Alderdi Sozialistak sartu zuen lege aldaketa hori, Alderdi Popularrari esker atera du. Gure ustez hori termino politikoetan akats larria da, izan ere Alderdi Popularrak bere ideologian bertan, bere programan bertan eta bere jardun politikoan bertan etengabe erakutsi baldin badu zerbait, bada emakumeon eskubideak ez dituela babesten. Eta beraz, lege aldaketa horrek sakonean ere daukan filosofiarekin ez dugu bat egiten. Hain zuzen, legearen aldaketa horretan, edo baietz legeak funtsean zekarren aldaketa nagusia bazen, emakumeon konsentimendua edo onarpena edo baimen hori etzela auzitan jarriko. Izan dira, hainbat eta hainbat kasu, indarkeria matxista, indarkeria sexuala izan dutenak. Eta gero emakumeak gainera demostratu behar baldin badu, benetan etzela bere onarpenarekin egin, berriro bueltatu gara, eta hori da lege honen aldaketak dakarrena, bueltatu gara aurreko kode penalera eta aurreko banaketa horretara. Alegia emakumeok gainera karga hori pairatu behar izatera, demostratu behar izatera, benetan ez dugula onartu harreman sexual hori edo dena delakoa. Bueno, onartu dute tramitera lege horren erreforma. Oraindik ez dakigu zer gertatuko den amaieran, oraindik irekita dagoelako emendakinen epea, baina bai, onartu du Kongresuak, PSOE eta PPren botoekin, erreforma egiteko tramitea, ez? Eta ongi iruditzen zaigu tramite hori onartu izana. Hau da, lege honek gauza on asko ekartzen dituen arren, egia da, ez pentsatutako edo ez espero ez ziren ondorio batzuk ekarri ditu ere, hori argi dago, ez? Ja 750 kasutan, gertatu dira zigorren jaitsierak, eta 81 kasutan, pertsona batzuk, erasotzaileak, joan dira kalera, printzipioz, pentsatzen zena, baino lehenago. Eta honek ekarri ditu, nahi ez genituen, edo espero ez ziren ondorio, hori, sozialak ere bai, ez? Biktima askoren berbiktimizazio alde batetik, alarma sozial bat ere egonda, edo badago, gai honerarira, eta pentsatzen dugu, kasu zehatz hauek konpondu behar direla. Pentsatzen dugu legea ongi dagoela, legeak ekartzen dituela hobekuntza desente. Formakuntza aldetik, biktimekin lan egingo duten espezialisten formakuntza aldetik, sentsibilizazio aldetik, ezartzen ditu tipo berriak, arlo digitalean adibidez, gertatzen den indarkeria sexualari begira adibidez, hori ez egoen lehen ongi arautua eta orain badago, edo txikien kasuan adibidez, ere indartzen dira politika publikoak,
Orokorrean pentsatzen dugu lege ona dela, baina egia da, nahi ez ditugun ondorio horiek konpontzeko legea aldatzeko prozesua martxan jarri baldin bada, ongi etorria gure aldetik. Reforma guk kontra bozkatu genuen, eta ez da hainbeste kontra egiten dugunik legeak zituen ondorio horiei aurre egiteko bide bati. Baizik eta, benetan politikoki izugarrizko akatsa iruditzen zaigulako, Podemos eta Alderdi Sozialistaren artean bat egin ez izana, ados jarri ez izana. Eta beraz, edukietan, iruditzen zaigu atzera pausua dela, beste formula batzuk egon zitezkela, eta horiek gobernuaren baitan adostu behar zituztela, baina dozein kasutan, hori da momentu honetan indarrean geldituko dena, baina ahaztu gabe, Alderdi Sozialistak legegintzaldi amaiera honetan gainera Alderdi Popularraren babesa izan duela horretarako, eta hori eskuinari garaipen bat ematea dela. Bai, iruditzen zaigu erreformatu behar dela, aldatu behar dela, baina esaten den moduan modu zehatz batez, ez modu orokor batez, PPek nahiko lukeen bezala, eskuinak kontra bozkatu zuen legea onartu zenean, eta ez zuten kontra bozkatu iruditzen zitzaielako hori, zigorrak jaitsi altzirela edo ez zuten hori salatu debatean. Debatean, Kongresuan eta Senatuan eman ziren debateetan, mahai gaineratu zutena izan zen, lege hau eraso bat dela gizonen kontra, zalantzan jartzen dela gizonen inozientzia, gu ez gaude ados horrekin. Guk uste dugu alde horretatik garantista dela legea eta bermeak ematen dizkiela guztiei, batez ere biktimei, hori alde batetik. Orduan, erreforma, zentzu horretan baldin badoa bakarrik zigor minimo horiek, horien jeitxierak sortu duen arazoa, alarma soziala era, konpontzera baldin badoa, ongi irudituko zaigu. Aldi berean, argi daukagu, indarkeria sexuala ez dela bakarrik konbatitzen, ez dugula amaituko genero indarkeriarekin eta indarkeria sexualarekin bakarrik punitibismoarekin, bakarrik zigorrekin, hori argi daukagu. Eta precisamente justo horretara badijoa lege hau. Lege honek lantzen du modu zabalean genero indarkeria, lantzen du modu zabalean indarkeria sexuala. Hortaz, horregatik babestu genuen eta horregatik jarritzen dugu babesten. Guk printzipioz ez dugu asmorik proposamenik egiteko, gehiengoak behar dira dagoena aldatzeko. Eta guk Espainiako Kongresuan 5 diputatu ditugu, gobernuko alderdien baitan ez dago adostasunik, eta esan bezala, iruditzen zaigu ikusi behar dela. Lege aldaketa honek ere daukan ibilbidea eta bestelako epaietan ere izango duen ondoriorik, baina dozen kasutan guk jarraituko dugu, Alderdi Sozialista eta Podemosen arteko adostasunak lor daitezen eskatzen, baina beraien proposamenik gabe edo beraien babesi gabe, izango litzateke, halako brindis soil bat egitea, inolako proposamenik aurkeztea. Bai, komentatu dudan moduan, zigor txiki horiekin gertatu den arazoa konpontzeko balio ditzaketen emendakinak aurkeztuko ditugu. Hemen Nafarroako Parlamentuan aurkeztu genituen moduan, gogoratzen dut duela hilabete eta erdi inguru, Navarra Sumak aurkeztu zuela mozio bat, eskatzen zuena, esaten zuena, itzuli behar genuela aurreko araudiari. Guk kontra bozkatu genuen, guztiok bozkatu genuen kontra, ez zen atera mozioa, baina guk, gure kasuan gero abaik aurkeztu zuen mozio bat, emendakin bat barkatu eskatzen zuena bakarrik arautzeko arazoak sortzen zituzten zera txiki horik, txikiak, baina handiak izan daitezkenak, ez? Proposatzaileak ez zuen onartu emendakina, eta orduan ezen bozkatu ere, baina guk uste dugu hortik joan behar duela. Eta gainera uste dugu, eta honek asko kezkatzen gaitu ere, bai, uste dugu debate hau geratu behar dela nolabait debate partidistatik kanpo. Uste dugu egoten ari dela nolabait berdintasunarekin orokorrean, feminismoarekin ere bai, gehien bat Madrilen, patrimonializatzeko saiakera batzuk egoten ari dira.
eta horrek kezkatzen gaitu. Egia esan da, pentsatzen dugu gai hau, gai zabala dela, gizarte osoarena izan behar dela, eta horregatik adibidez, prestatzen ari garen emendakinak, beste talde batzukin ari gara prestatzen, ez dugulako uste, alderdiren batek gai honetan egin behar duenik saiakera hori patrimonializatzeko edo inolako banderarik modu esklusiboan eramateko. Aste honetan Mozal legearen inguruko eztabaida izango da Espainiako Kongresuan, eta gaur bertan EH Bilduko taldeak argi adierazten du, ez dugula alde egingo gobernuak planteatu duen aldaketaren aurrean. Gure ustez, hauteskunde programak aurkezten dira betetzeko, eta bai Alderdi Sozialistak eta bai Unidas Podemosek oso garbi esan izan dute, orain dela gutxira arte, Mozal legea indargabetu egin behar zela. Ez da indargabetze hori gertatuko eta erreforma deskafeinatu bat egin dute. Baina guk baloratzen dugun moduan, erreforma horrek ez ditu zuzentzen, Rajoyren garaiko Mozal lege horrek zituen alderdirik negatiboenak. Esate baterako, gomazko pilotak edo gomazko balak indarrean jarraitzeko aukera izango dute, alegia ez dira debekatuko, desobedientzia zibila edo autoridadearen aurreko errespetu faltak legeak planteatzen dituen moduan, berdin izango dira zigortuak, eta horrek disidentzia sozial eta politikoaren aurrean gure ustez oso atzerako jazen neurria mantentzea dakar, eta gero, Espainiar Estatuaren mugetan, devoluciones en caliente edo beroaldian, momentuan atzera egin alizatea muga pasatu nahi duten migranteekin, horrek giza eskubideen arloan dituen gabezia guztiekin, eta gogora, ekarri beharko litzateke Melian, bere momentuan orain dela hilabete batzuk gertatu zena, hori ere mantendu egiten da. Beraz, argi daukagu, ez dugula presio horien aurrean, alderdien presio horien aurrean etxiko, eta oso garbi bozkatuko dugu. Ezetz, hasieratik esan genuen bezala. Eta Alderdi Sozialistak eta Unidas Podemosek nahiko lan daukate, eta hori beraien arazoa da, beraiek, beren botanteen aurrean, esateko programan zekarten indargabetze bat ez dela gauzatuko. Gauza bera gertatu zen lan erreformarekin. Ari gara, Rajoyren garaiko legeak mantentzen, guk horien aurrean oso garbi dugu, eta hasieratik esan genuen, elementu horiek ez baldin baziren zuzentzen, guk ez genuela babestuko, eta hori da gertatuko dena. Bai, gai librea. Pasaden larun batean, ospatu zen, edo komemoratu zen, Europako terrorismoaren biktimen eguna, eta hor egon ginen, biktimak babesten. Atzo, hemen Iruñan, Donibane auzoan, gogoratu zen duela 19 urte Angel Berroeta hil zuela Polizia Nazional batek eta bere semeak hil zutela. Eta, nik saku edo vulnerazioen, eskubideen vulnerazioen saku berean sartuko nituzke gertaera guzti hauek, eta, ekarri nahi ditut, garrantzitsua iruditzen zaidalako gogoratzea berriro ere bak eta bizikidetzako eta giza eskubideen politika publikoak beharrezkoak direla. Ez gaude zorionez duela 19, duela 20, duela 30 urte geunden egoeran, zorionez, baina kontu zibili behar dugu eta balore demokratikoak eta giza eskubideak eta erdigunean jartzen jarraitu behar dugu, eta inoiz ez da momentu txarra hau gogoratzeko, eta justo betetzen direnean edo nahiko gertu denboran efemeride hauek garrantzitsua iruditzen zaigu gogoraztea hau. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.